Enerias Omega enpresak, ez, duela aste pare bat, komitea konbokatu egin zuen bilera batetara, non enpresaren likidazioari paso emango ziola esan zigun, ez? Bertan ere, ba, akordio proposamen bat emango zigutela esan zitzaigun, eta gainera ba, nahi dute, ba, nolabait, dauden epe guzti horiek alik eta azkarren bete eta alik eta azkarren moztu akordioaren bitartez, baina egia da ez zigutela momentuan ezer eskuan eman, ez? Eta bi aste esperoan egon ondoren, ba, pasaden aste artean jada enpresak akordio horren redakzio guzti hori pasa zigun, eta baita ere, ba, erearen dokumentazio guztioa, ez? Enpresak eskaintzen diguna, ez? Bada, zuzenean gure kaleratzeak asumitu eta ezer esan gabe eta ezer egin gabe egoera hori onartzea, eta horren truke ez digu bat ere ematen, ez? Legeak ematen diguna kenduta. Orduan, argi eta garbi, komiteak erabaki du, ez? Akordio hori, ba, ez onartzea, eta momentu ontatik aurrera, ba, borrokan gaudela deklaratzen dugu. Ez dugu inolaz ere 79 lanpostuen likidazio bat onartuko, eta are gutxiago gure sinadurarekin ba, enpresari onespena eman, ez? Lizarraldeko jendarteari deia luzatzen diogu, ba, gure guko aurrera emango ditugu mobilizazio guztietan parte hartzera eta langileak nolabait laguntzera, ez, egoera honetan. Beste alde batetik, Nafar gobernuari ere gure deialdia zabaltzen diogu, ba, kasu honetan ere esku hartzea izan dezan. Uste dugulako azkenean horrelako importantzia daukan enpresa batek, eta gainera Nafar gobernuaren partetik hainbat eta hainbat subentzio jaso dituen enpresa batek, ba, gauetik egunera ezin duelan ala nola 79 langile kalera bota eta enplegua modu honetan suntsitu. Ez daude bat ere ados hartu duen erabakiarekin. Guzti hori kalean egunero salatzen emango dugu, eta bitartean ere deitzen diegu behingoz prozedimendu legalari hasiera ematea eta ustea, ez, langileak eta komitea txantaje baten bitartez inolako atajoak eta lakoak sinatzen saiatzea.